Eta inork espero zuen momentuan, bigarren denboraldia sinatu dugu. Uda bat pasa da, uda oso bat eman diogu proiektu honi itzultzeko, nahiz eta esan udan zehar ingo nituela bideoak, baina azkenean, ez genekien ez eta itzuliko ginenez, eta ez genekien ez nor lotu podcasterako, erabaki izan duguna da, ez egitea ezer, eta orain astea zuekin. Bai, berrikuntza batzuekin gatoz, ikusiko zuen bezala, Maider Ramirezen podcastean erabili genuen txoko berdinean jarri garelako. Uste genuelako argi ematen ziola podcastari eta pixkat aldatzeko denboraldi berriarekin. Eta honetaz gain, berrikuntzekin. Ze erabaki dugu, ordu batetako podcastak inork ez dituela jaten, nahiz eta genuken gure publiko... Bueno, Gure nitxoko publikoa. Ez dut uste guk erabaki dugunik. Ez, baina... Osa, jendeak ez ditu jaten eta listo. Bai, hori da. Baino, erabaki dugu, astero egitea. No sé, eta ikusiko dugu zelan Txalo du, gutxi, baina bueno, ikusiko dugu. Vale, orduan. Txe, uda oso bat eman diogu proiektuari. Zeran uda, chavales. Joder. Uda. Bueno, orokorrean uste dut ondo. Ez dakizuek. Ni Orokorrean anekdotak ondo. ekarri ditut. Orokorrean ondo, no? Hori da resumen. Orokorrean bai. ondo, ya está. Tximaz. Jaionak, ez superonak, baina onak. Ugarteko jaionak. 6,6. Media, Jaso duten media udalean izan da 6,6 bat. Bai. Bilanan nintzen eta 6,6. Bai, 6,6. Hori ez dakit ezote. Guk zer jaso genuen. Flipatuko duzu. Baina, claro, egon da movida bat, PNV eta EH Bilduren artean udalean, kritikatzen bat besteari, EH Bilduk esan du, puntuazio hona auki dutela jaiek. Baina, bozkaketan parte hartu duenak izan ziren bakarrik, 22. Orduan, 22 pertsona horiek izan zuten Made in Laudio atera zela de puta madre, baina aber nortzuk izan diren 22 pertsona horiek, eta ze media den herriko jendearena, biztanlearena. Orduan, pues bueno, ona? Bueno, ondo. Guk ustura pasatzen nuen, Bai, bueno, gustora amaieran ikuste. Bai, bueno, atera zenean ondo, baina bueno. Hasieran ez ondo, parkatu aitor, esan zenuela, no se habla de Made in Laudio. No se habla de Made in Laudio. Eta esan du Foserrek. Nik ez dut ez esan. Zemo zertaz, baina Made in Laudio, bai. Etorri da, bere liburuz, zitxo egiten. Bai, joder, beti. Ondo. Aipatu behar da, joder. A ver, guretzako ere artifiziala da, segia da pasatu dugu laude guztia elkarrekin gazi. Bueno, Aimar egon da Kinkoces de Ayuson. Bai, Kinkoces de Almeida, Kinkoces de Ayuso, horrengo izango da Kinkoces de... de Sánchez. Bai, hori da beste... De Otegi. Hori dira etxaiak. Kinkoces de Otegi. Eta hori, bueno, ikusi dugu kontzertu guapo batzuk udan zehar, egia esan, gatu pixka nutrituta, igual highlightatzeko bark. Bark eta Lukiek. Herrian, ziztio eguna, zegoen polita. Bai. Eta, bueno. Lukiek, bueno, Laudioko audientzia, Lukiek entzu kontzertuan nahiko eskasa, Bueno, askerren izan ezik, beste kontzertu guztietan audientzia izan da berdina, o sea, naskerren izan zen kristona, o sea, kriston jendeta zegoen txosnetan egun horretan. Nik egia esan, baloratzu dut, kualitatiboki eta ez kuantitatiboki. Jaietako, txosnetako jendea, ginen gu, y nos estamos pasando como unos enanos. Bai, baina... Lamin Jamal reference. A ver, nik uste urte honetan jende asko egon dela txosnetan, o sea, ez da bakarrik esan gure espazioa, nik uste bastante zabaldu dela, o sea, azkenetan pintxaetan eta kontzertutan jende asko ikusi da txosnetan. Agian ekarri barko dugu txosnetako batzorreko norbait, egitako udako jaietako valorazioa. Bai. Txosnetako valorazioa. Deluxe, Aitor, uda. Ni anekdota bat neukan, anekdota erdi asmakizuna, ze egon nintzen Bebe Galaifen. Cancelado. Baina nik ikusteko izan zen. Se me salva. Orduan, egon nintzen lankide batekin eta bere kuadriakoekin, eta topatu ziren haien eskolako txikitako lagun batzuekin, eta bakizu goratu duzu, ezta? Orduan, nian borobilan nengoela, hurbildu nintzen hor ondoan zegoen tipo bati hitz egitera, eta orkestu nuen nire burua, eta ez dakiz zer. Ez dut esango nola orkestu zen berak, pista delako, baina jokatuko dugu ea esmatzen duzuen norden tipo hori. Tipo horrekin hitz egiten, berak ezian esan norren semea zen. Baina, nila nire buruan puzlea montatu nuen, eta
baina tipoa hasi zen euskera pixkat trakets batean egiten, eta hasi zen ja barkamen askatzen, eske claro, eske no sé qué, ni euskara gustoko dut, baina ni ingurukoekin ez dute egiten, eta ez dakit zer, eta claro, eta ez dakit zer, eta gero hasi zen esaten, eske claro, eske ni politikokin ideiak, eta claro, nire aita ez dakit nor da, osea, zian esan nor den, baina esan zian, claro, famatu izan da, eta ez dakit zer, eta jendeak kritikatzen du, baina ez dakit zer den hori, zer den txikitatik eskolta batekin etxean egotea, eta no seke, eta ni, wow. Hostia. Buen Claro, quiz, ni poker face. Estoiko. Baina nire barruan, alarmak, ze hostia, nor da hau? Dakizu dauka, ez. Ez ideiarik ez. A Osea, egia da, hau dela, sarrera moduko bat, edozein pertsonarentzako izan zitekena, baina egia da, Claro, bere aitea eskoltarea. deskribatzen duela, perfektuki, semeak esandakoa momentu horretan. Bai, gero egon Osea, zen, en plan, ez joan ideietara, baizik eta zeinek definitzen duen, hori, esan dituen gauza behitora. Osea, claro, gero egon zen Zein- esaten, en plan de, ni aitak dituen idea politikoengatik asko kritikatu nauteni, eta kritikatu dute bera, baina berak Euskal Herria maite du, eta ez dakiz zer, eta berak txikitatik ere ikasi du euskeraz, eta ni etxean egin dute euskeraz, baina, claro, ni inguruan ez dute euskeraz erabiltzen, ez dakiz zer. Claro, ni txiton, erdi mozkor, flipando en colores. A ver, igual da triple bat, baina. Igual da Iturgaizen semea. Bada itortzen. Vale. Ni horrelako zerbait baita botako nuen. Carlos Sabino Iturgaiz Arana, baina. Politikari bueno, baten bueno. semea, maso. Claro, bera aurkeztu zen, ni esaten, Bueno. kaixo, bueno, ni esan nio, kaixo, ni aitor naiz, eta berak esan, ni itu. Ni bai, itu. Eta gero ja, nire buruan puzzlea montatu nuen, eta esan nuen, este. Eta gero galdetu nien lagunei, eta esan ziaten baietz. Bastante sarto. Wow. Ah, es Eta que- egon nintzen hor, como ordu erdi, Ze kontzertu ikusi zenuen berarekin? ez Nikap. kontzerturik ikusi. Egun horretan ze kontzertu zegoen? Nikap, Iturgaizen semea nikapen kontzertu. eta Emil and the Sniffers, eta Batial, Rusowski, Bueno. Rusowski guk egin genuela famatu. Bai, sí, claro. Ez horregatik, Ju- ez horregatik justo. Espainia. Hau komentatzen duzula, ni badakit baita. Kasu bat, nire lankide batek, bueno, ex lankide batek, zela, bueno, politikoki, fatxa, pero a muerte, eta joten zen Albiña Rock. Eta entzuten zituen, pues, Los Chicos del Maíz, Sons of Agirre, eta horrelako taldeak, eta ni rollo, bueno, ulertzen duzu. Ulertzen duzu. Abestiak ulertzen dituzu. Bai. A tope. Ah, bueno, vale. Ondo. Ambiguo. Loco. Ni komentatu nuen pasaden denboraldian egon nintzela BBK Liveko bipean. Gratis. Hay que decirlo. Eta, bai. Eta gero kantzelatzen naute Bai, ni, egon, puta. pero gratis. Osea, egon nintzenan, eta egon nintzen, nire lagun batekin, etaren inguruan hitz egiten. Horrek zer eta. Atzean zegoen Idoia Mendia. PSeko. Bueno, orain ez dakit jarretzen duen, baina han zegoen, sin más. El alto de Pantomima Full. Eta el puto Keisio. ¿No? Keisio, Ah, que sí. bastante Pero- harto, sin más. Hostia, Aipatzearren bakarrik, Hostia. Baina, Bada, BBK Live, la verdad, badela cancelado, baina badela una selva. abisimo. Bai. Burruien egon izan ni atortxun izan da, baina ez dut ere historiorik atortxuren. Antzeko parecido, Antzeko parecido. Sabe? Baina, bueno, gustora. Hogeita lau. Zer komentatuko zenukan udaren inguruan, edo... Zen No. duzuen maiaz, ez da? Bai, baina ez da udaren inguruan. Da, berrien más, inguruan. berri bat, baina igual. Gero Bueno. erakusten dugu, igual. Bueno, nahi baduzue komentatzen dut orain, baina da Bota. laudiorako mezu bat. Bota. Pasaden Lotuko biztanleria, baina pas- kamera megiratzen. Bai, pasaden ostiralean, etxean nengoela, eskatu nuen Pacos Darkomeko ideei, bitako eta pedrata handi bat. Berantzako Bai, bakarrik. eta ni etxean nengoen, berresaka, ostegunan atera nintzelako, eta etorri zen el repartidor del tacos, handan, nire laguna. Eta etorri zen, eta esan zidan berri txar bat zuela.
bueno, ja uste dut, ostiral honetan, Extremadura doa, bizitzera, Don Benitora, eta lo deja. El repartidor del taco Sarcom lo deja. Bera bakarrik. Bai, bera Se va bakarrik. de los Hori da tipo daukanako bizarrako. Bai, Bai, andan. Bai. Kriston jatorra, oso Oso pertsona jatorra. jatorra, oso pertsona ona. Eta, me da una pena del Hostia. copón. Bai, oso berritzarra, sentitzen du labio. Bajonen basten dugun podcastaren bigarren... Bai, Ya te digo, parkatu, baina esan behar nuen. Aviso. Osea, que ostiralean mundu guztia altako Sarcom. Emar digu agur bat, edo. Bai. Gutxienez badago señor Darko oraindik. Señor Darcom nagusi. Senior. Esperatuko, esa, Senior espero eta senior. dugu Senior. urte askotarako geratzea. Ba, oso ondo. Ba, nik uste dut honekin jain diogu lasarreatxo bat, komentatu dugu lauda zelan, eta uste dut, denboraldian zehar, hasiko garela komentatzen ze gauza bizan ditugu da honetan zehar. Orain nahi nion pixkat eman espazioa Aiaraldeari. Azkenan Aiaraldeak egiten du halako konfiantza autu bat guregan, guzen espazio bat guri gertatu dira kontutxoak ere bai, Aiaraldeak espazio bat uzteagatik, eta guk hitz egiteagatik libreki, hor geratzen da asuntoa. Baina, nahi nion egin pizka gora zeharre Aiaraldeari, esateko, bale, gu kanpoan egon garen bitartean, nork ikusi ditu Aiaraldeako berri frikiak. Mundu guztia daki, Aiaraldeak daukala kriston jarraipena, eskualdeko mobila guztiena, eta baitia gola lehengo lerroan, baina horrek ere egiten du, kontu barregarri batzuen aurrean egotea. Hortan ekarri izkizuenik, modalako selekzio txiki bat, berriena, eskura daukat bai lasai. Orduan, lehenengo ekarri duana, bai, eta erakutsiko duen mugikorrarekin, atxilotu bat, Luiandon, bizilagunak balinezko edo aire konprimituzko moduko pistola batekin mehatxatzea egotzita. Azten gara, fin, vale? Osea, sin más. GTA Luiandon, Galdera bat. Zenbat euro utzi ditu tipo honek el tiro pitxon? El tiro pitxon, Hartzeko pistola hori. Hostia, claro. Zetorren eran la tombola antojitos laudiora. Egon zen, no? Egon da. Bai. Zera urte asko. Agujean zegoenean. Bueno, ya. Tombola tojitos existitzen da, edo? Ez dakit. No, orain jarraitzen du, baina ja ez dago audio. Bueno, lehenengo berria da pixat sartzeko. Vale, ze berri mota hartu ditudan. Luiando, saiatu naiz laudio hori ez ematen alako laudiozentrismo hori, ze beti pikatzen dugu horrekin eta beti komentatzen dugu. Bai, bigarrena. Gu ez gara DJ-ak, hitza handiek geratzen zaigu, musika baino performantzea gogoko dugu. True Talks eta Kitxo, etxeko laguna. Etxeko laguna, bai. Eta lekidea orain, Xabiegiak jolastu zuen partida gurekin, larun batean, aztoak rupiko partida, leyenda máxima. Osa, ikustu zu tipo bat, uda guztian zehar, viralitoa izaten, porque da el niño viralito. El niño viralito, bai. El niño de la vaquilla. Bai, da Aiaraldeako Miguel Maldonado, prácticamente. Eta, oye, ez dakizu ez ondo jokatzen duen rojo gira Xabiegiak. Espektakulo. Karri barko dugu komentatzeko edo zer. A ver, zelan jondeen bideu da. Ondo jokatzen du, zera pixkat bija gloria. Bai. Osa, jokatu izan du urte askotan eta itzuli izan da. 3 urte jokatu zuen uste dut. Klasiko bat eta laudiora joaten, vale? Laudiora itzultzen pixkat, bakarra hartu gana laudiokoa. La Milagrosa ikastetxeko mojak ez dira eskolan bizi jadanik eta ekitaldia deitu dute iraiaren 27an. Vale. Berriak como tal. Ez du zumau. Berriak como tal, ez dauka inbeste graziarik, baina kontuan hartu behar da, iraiaren 27 baino lehen. Osto dakia, zer esango zu? Gure lagunetako bat, hasi zen lanean La Milagrosan. Eta nik uste dut bi berriak dutela bastante lotuta. Unaz Lekanda Izaga hasi da La Milagrosan lanean, eta aldi berean, mojak joan egin dira eskolatik orduan, no se. Joan egin dira edo alde egin dute? Alde egin dute. Alde hemendik, utzi pake. Eman pakea. Eta orain, sartuko naiz ja, uste dela udan egon den historio interesgarriena. Aiaraldeak jarritu izan baldin badu berri bat, lehengo lerroan, fin, Eta gainera, ikusten da, eta egin dezakegu analisi bat hizkuntzarena, bai? Nola egin kazetaritza, eta nola hizkuntza eraldatuz doan, geroz eta gehiago jakiteagatik, bai? Orduan, aurkezte dizuet, Orduñako gatazka. Orduña incident. Igerilegoetan sortu diren arazoak konpontzeko arazoak
konpontzeko lanean ari dela azaldu Orduñako udalak. Aiaraldea, estoiko. Baina, Eta ez zera aipatu. hau gertatu zen Orduñan eta Okondon. Eta kondon, bai. Inarritu dut Orduñakoa. Bai. Ze Orduñakoa izan da, titularren bitartez ikusi izan alduguna bilakaera. Berriaren arabera. Hau izan zen ustaiak 7an. Berria batera zen ustaiak 7an. Bigarrenera baldin bagoaz, hurrengora baldin bagoaz, jartzen, zehazten dugu gehiago. Urduñako udalako hartarazi du, norbaitek igerilekuetan berriro kaka eginez gero, 24 edo 48 ordu zitzi beharko dituztela. Ustaiak 16, aste bete beranduago. Lehenengo abizu. Aitor Aizpuru, esaten, zehaztuko dugu norbait kaka egiten ari dela pestinetan. Bai? Arazoak forma hartu du. Botik tanto forma hartu zuela. Eta zehazten doa gehiago. Joaten baldin bagara urrengora, Aimar Gutierrez bidarte, abuztuak 8, Urduñako igerilekuak itxi dituzte, uretan gorotz berri bat aurkitu bestean, jokatzen euskerarekin. Geroz eta zehatzago izan da, behar ditugu sinonimoak, ezin dugu jarri oskorriren alusio bat eginez, epel, lodi, punta motza, bai? Sin más. Eta azkenengoa, hau izan zela titularrik guapoena, baina sin duda alguna, izan zen analizia. Berriak gertu du, analizia. Igerilekuetan kaka egitea, erronka birala edo edabideen denbora pasa. Zaila da, eztabaida maximoa. Laudioko eztabaida maximoa. Pues hau da. O sea, da como YouTubeko miniatura mítica de análisis. Eta dira... Video essay. Hiru tipo, hiru chaval. En sí da, Hemen da... Urduñako kaka pertsona, eta gure asesino del zodiaco misterioa. Egin beharko dut hemen saio bat. Egin behar dugu bera. Emaskaratzen. Emaskaratzen, bai. Erran dugu. Jartzen dugu alako... Enmaskaratzen tipo, Osa, tipo aurkitu beharrean, buelta gehiago eman. Egingo dugu, como un True Crime podcast bat, baina, aldrez. Eta retrato robot egin behar dugu baita. Lotuko dugu Orduñako gure fan bakarra, ez hortzeko ona. Dauzkagulako bi fan. Anaiak dira. Bai, joder. Eta egertze ditugu eta hitz ditu analisi bat egita Urduñako kaka pertsona, norra. Jarri behar dugu izen guapoago bat, alias guapoago bat. Ja, goro... Bueno, emango dio... Goroztiaga. Goroztiaga. Bueno, hau izan dira, hartu dituan, egin duan selekzio txiki bat, Aiaraldeko berriena. Ez baldin bagau degun nor komentatuko Aiaraldeko gorotzu. Tiagaren claro, es que resuena Baso ondo. Saio berezi bat bakarrik tipo buruz. Buaren inguruan. 30 minutu bere inguruan hitz egiten. Baso ondo. Bai. Pues hau ekarri dizuet. Como lo veis. Aimarren txanda. Bai, txanda, baina eske pentsatzen ari nintzen a ber nola sartu. Bueno. Ikasi behar dugu. Claro, zei deia polita den, sortuko dugu eskaleta bat geroz eta zehatzagoak izateko, baina jakin behar duguna da, zelan bideratu programa bat, puntutik puntura alotzeko, urrengo puntua. Bai. Así, zertu behar bakarrik, egiteko muletilla bat, eta... Ni naiz Aimar Larrazabal González, eta orain nire sekzioa arkeztuko dizuet. Ni naiz Aimar Larrazabal González, bizi naiz hemen, 23 urte. Horrela, hasi. Bueno, ni etorri naz, hemen itxegitera de... Euskaia maitxe. O sea, bueno, udan zehar, egon diren kontzertuak, baina joan ezin izan dugun kontzertu, eta hitz egitera, eta nola FOMOa sartu zaigu. Zer. No, etorri zait kontzertu bat, burura. Bueno, eta nola ezin izan gara kontzertu aietara joan, ezta? Eta, bueno, ni Foser, gure Foser eta ni eta bien arteko DM-ak Instagramen dira, pum, publikazioa. Kontzertu bat, ezakin non. Eta gara esan diot, ostia, ezin dut. Kontzertu bat ezakin non. Ja, beti, zuk ezin duzulako. Bai, eta gainera beti. Ia beti aldut, eta zuk inoiz ez. Bai. Quincoces de Sánchez. Quincoces de Sánchez. A ver, gauza da baita, ni jarri behar dudala kotxea. Hombre, a ver, ni beti zen naiz Passenger Prince. Bueno, bai, baina... Bastante triste. Bada garaia. Baina, bueno.
Ni komentatu nahi nuen, justo pasaden astean, pasaden ostiral, edo ostegun ostiral larun batean, Prison Records, Prison Records da Prison Affairek duen como Bai, movida. bai. Disketxea Eta edo. Bartzelonakoak dira Prison Affair, eta Bartzelonan egin zuten como gitarau bat, musikala, eta ez punkeko taldeak, nola ez, egon ziren, Mark Winter, oh my god. etorri da GT, australiarrak direla. Hostia, Giti. Claro, GT, ez, ni idea. Zituz ezagutzen? Etorri da GT, etorri da, Prison Affair noski, egon da, zein zegoen. Barkatu, zenbat denbora pasada Aimarrek punka Vale, punkarik buruz hitz egin. venga, sin más. Ah. Jarraitu. Rekord, Jarraitu, venga. No, jarraitu zu. No, sin más. Zen komentatzea ze taldeak egon ziren, behi, jazta. Egon zen Prison Affair, egon zen GT, egon zen... Venga, miratuko ditu. por Los eso, Chimberos, Los Chimberos, Los Arlotes, Silvio Rodríguez. Silvia Rodríguez, Silvia Rodríguez. Amaia Montero, eta Eta Amaia Monegro. Amaia Montero. eta Aitana, bai. Taitana, bai. Bueno, eta hitz egin Fomoari fomoaren buruz. inguruan. Zer da FOMOa? FOMOaren inguruan, zer da FOMOa? Hori zen zure sekzioa, Aimar. Bai, baina, Fomberen lenguzua. sekzioa zan, Lengo zaion fumollida. sekzioa Txole jarri zan, duen nahiari. zuekin elkarrizketa, eta ea ze kontzertuetara, udan zehar edo, egon ez garen denboraldi honetan, ze kontzertuetara joan nahi izan zara, baina ezin izan zara joan. Bat daukazue? Ni justo buru etorri zait, berriz aurten BBK Liven, jo zutela Catriel eta Paco Amoroso. Bai. Buena reference. Ezin joan? Ez nintzen joan. Ni ez da. Claro, Horrek emazian fomo. bai. Bueno. Es que Catriel eta Paco Amoroso bastante gozadica ikustea. Pena. Niri baita, kartelana zeukan Panera Fest. Bai. Ez dakit. Malagan egiten. No, Panera Fest. Malagan, ez da? Uste dut dela Madrilen. Ez. O me equivoco, Malagan da? Nik uste dutela Malagan. Bueno, vale. Uste dut begiratu dela... Bai, barkatu. Bastante cartelona, o sea, Thatcher, Eta, bai. Thatcher, Sal del Coche... Nahiko tontipunk. Tontipunk asko. Tontipunk asko. Eta, zegoen baita Joyce Maynor. Nahiko ona. Baina, ni naiz completamente anti-macros festivales. Kanela partez da Macros Festivala. Bueno, Baina bada enpresa pribatu batek... Bai, baina, bueno. Ez da macro, baina festival handi bat da. Eta Bai. no me motiva. Parentesi bat, gaur edo atzo irakurri dut, Sonar Festivala Bartzelonakoa, montatu zutenek utzi egin dutela, eta erosi duela KKR-en barruan dagoen beste movida. Beste bat, Toma! Mala. Ding. Urrengoa, Aiara Fest. Guztia, daki. Aiara Fest izango dela KKR-koa. Bai. Eta dute nika berriro para limpiarse la cara, no? Nire kasuan ikuste, edo Fontaines DC, bai. Edo Black Country New Road. Gustatuko etxeak ikustea. Black Country izan zen... Primavera. Eta Fontaines DC egon ziren, baina ez dakit... Espainian egon ziren... Eman pizka kontestua, Fontaines DC dira ninguna, Fontaines DC da talde interesgarri bat. Dublinek, uste bakarrik abeslaria dela Dublinekoa, eta besteak ingurukoak direla, gitarra bat Madrilekoa da. Hori da. Carlos O'Connell, ez dakit nola. Bai, holako izan dauka. Bere abizena. Eta bastante talde ona eta interesgarria. Asko garatu dira. Zieran oso rock movida bat, eta orain dira como new wave pizka peculiarra, eta azkenengo diskarekin, romance diskarekin, lo han turbopetado. Eta oso ahots handia izan dira behintzat Irlanda, Palestinaren aldekoa. Fontaines DC. Oso talde ona, oso gomendagarria. Igual, denok ezagutzen dute, no? Ez, baina nik uste dut batzutan aipatu izan digutela. Nola aipatzen ditugun talde, bai,
Osa, nik ulertu dut punkeko talde bat kontestua ematea, iruditzen zain nitxokoa den zerbait, baina fantasiz izan da gauza dia, agian interesgarria da sartzeko ere bai, jende ezberdina, pertsona ezberdinak. Hori, Black Country Road, ez bat zuen entzun, Ez, asko gomendatzen dut, ze oso talde, eta Palestinaren inguruan egon dira denbora guztietan hitz egiten, horren inguruan, eta oso talde hona da, eta oso gomendagarri, zimaz. elegante, oso ondo. Aitor, beste kontzerturen bat ez, Catriel da Pau Gamoso, zu baukazu kontzerturen bat ez duzuna ikusi aurten? Joder, asko. Baina, eman dizuna berezik ipena? Pues... Lehenengo zara esaten, Aimar, bazenukala como lista super handia. Que va. Nik ez dut hori esan, Esan diazu, egon zarela Foserri bidaltzen. Ja, bueno, baina dira... Hemen gertuko kontzertuak. Gertuko gauzak. Laskao Fest duela bihazte. Bai. Egon zen baita Prison Affair. Borla. Egon zen Borla. Bai. Justo aste honetan baita egon da Zut Bilbon Astikarrian egon da... No, Erandion. Bai, Erandion, bai. Astikarrian egon dira Nize, egon da Borla. Tatxers, Luke... No, Tatxers Seisega. Seisega. Bai. Eta ez dakik. Seisega. Ez dakik beste talde. Baina, bueno, azkenean izan dira asko, baina egon naiz Kinkotez de Ayuson, edo Kinkotez de Sánchezen, edo Kinkotez de Otegin. Hori ikusten, la orkestita Antojitos, orkestita Kingikongi. Bueno, a ver, genetan, bueno, ez nahi zen dago, bai. Baina, bueno, eske bizitza, chaval. Bizitza gogorra da. jetre hau. Nik badauzkat bi kontzertu nahi, oza, ikusi izan dituanak, bata Bota. ez dauzkadalako inguruan, ez duelako ikusi inguruan, eta izan dela SSS, komentatu genuela Claro, bai. demoraldian zehar, baina egia da urbil ez dugula kontzertu duguki. Bueno, niego nintzen Antzokiko kontzertuan. Claro, ni eske ez dut egin Krema. kontzertu askorik Birarik, ez da? Ez Egonda, baina ez dira, nik uste ja daudela igual aldaketaren garaian, rollo ja igual txosnak usten, zaskean talde asko txosnak usten dituzte momenturen batean, ja pizkat festivaletan edo saletan gehiago joteko, no sé. Aipatu zen nakarrek hori egin etzuela. Bai. Eta horretik ez da torri, bigarren aldiz laudeko jaietara. Baina zuten usten? Nire esan diate bi gauzak. Hori, utxiko zutela eta gero baita esan diate hori. Armele ez da bakarrik grabatuko! Aretotan geratu. Aretotan joko zutela. Gaurtik aurre, bueno. Bai, batetan, erabakitzen ari zirela alaketa egitea. Eta gero beste, Fermin Valentzia, atortxurroken. Fermin Valentzia esagutzen duzu, Hostia, bai. Maravillas, kutsitsi. Bai. Claro, atortxurroken zegoen, azkenengo egunean herrian, eta ez dakitan jedualde ere, bai. Iba, que oso folkloriko naizela zentzu horretan, nik me mola mogollon. Eta justo ukien hemen horrela, errepide ziztrin batean, trafikoa alde batetara bakarrik mugitzeko turno bat, 6 ordu erretzen, gero termintzen alaudiora, kriston, kopeta gorriarekin, eta ez aikendu gorritasuna, derecho kameran hori ikusiko da, que estoy rojísimo, atortxutik. Eta, hostia, baina uztan gogoak ikusteko, baita azkenengo eguna zelako y estaba muerto, baino, geratu nintzen gogoekin ikusteko, Nola ikusi nituen kontzertu oso batzuk. Autobus magikoaren kontzertua, baina ez dakizu. Beitu, hori bai daukat fomoa. Bai. Ez nintzen ego eta zia emolaria, Claro, itzulera bat izan zen, baina nik uste dut bereiek ere ez zutela imaginatzen, zenbajen, osea, utzi zuten, garaian, gero, uste dut Spotifyen egin direla, gero eta automatuagoak, nik uste dut ere bai algoritmoak onura egin dielako, baina behin utzita taldea, itzuli dira, eta karpatxik guztia, beteta, aurretik atzera, baina da. Gainera... Enekin showman bat dela. Showman bat dela, tipua. Bai. Osa, gainera, itzuli dira, baina rollo ez bakarrik atortzurako, ez da? Ez. Baina nik uste dut pare bat kontzertu eman nahi dituzela bakarrik. Bai. Ez dakit, nik ikusi nuen elkarrizketan esan zuten ideia zela, bakarrik atortzura bueltatzea, eta azkenean lusatu dutela, ez dakit. Bai. Etorriko gara, itzaingo du autobus magikoa, zeratik utzi zuten eta nik uste dut orain daudelako elkarrezketa gehiago komentatzen dutenak horren inguruan. Beste atal berezioa. Nola lotuko dugu hau. Ez broma. Geratzen zaigu orain. Eskaron esan 30 minutuko saio bat egingo genuela? Eta zenbat daramagu eta geratzen da nire atala. 30. Venga, bota. Geratzen da nire atala. Bota.
Ni etorri naiz, komentatzera, uste dut, lehen esan dugu, udarako nota bat jartzeko edo zen mozu da eta, ni uste dut, uda nola joan den ikusteko, behiratu behar dugula, Balkonin Liga ofiziala, Balearretako Balkonin Liga ofiziala. Hau da, Predikzioak, badako zuen. badakizu zer den hau, jendeak ez du jakingo, baina hau da, zaudenean, igande batetan resakarekin eta zabaltzen duzu frigorifikoa eta dira atzoko sobrak. Balkonin sekzioa da, aurreko demoraldiko sobretako bat. Bueno, planteatu nuen, aurreko denboraldiko azkenengo atalean komentatzea ikustea ze mus dagoen, ze puntuan dagoen, eta gero urrengo, denboraldi honetako lehenengo kapitulan berriz komentatzea, konparatzeko ea nola joan den, baina bueno, ikusi dezakegu. Kontestu? Hori, nahiagongo da pintxatzen kamaran. Laburki kontestu bat, zein den liga hau? Zein den liga edo... Azalduko dut. Jartzen dugu naia reglamento, bale? Dago web horri bat, azteko, deitzen da balkon.ing. Eta ING hori... Direct, bai. Ez, ni en plan... Ja, ez dakit. ING.ing. Jo que sé. ¿De qué país? Herrialdeko. Cataluña. Inseria. Inseria. Igual Balearretakoa. Egia. Ze, claro. Balearrak dira. Horri alde bakarrik dago katalanez, baina, bueno, ulertzen da. Orduan, dago kriterio bat, jarretzen dutena, hildakoen kasuan, puntu. Toma. Zauritua bakarrik baldin bada, puntu bakarra. Eta, empatea baldin badago, irabaziko du hildako gehien daramanak, herrialdea, vale? Osa, daude biliga, gero ikusiko dugu. Herrialdeetan klasifikatuta, eta Interpueblos. Vale. Balearretako herri ezberdinetan gertatu diren baitan. Eta gero, empatea jarretzen baldin badu, kontatuko dira zenbat pisuetatik erori den. Orduan, pisu altuena, puntu gehiago. Hau ez duzu pintxatu behar naia, baina badago Twitterren bot bat, uste dut dena irakurtzen ditu automatikoki Balearretan dauden berriak, eta kontatzen ditu... Eta bizatzen du momentuan. Bai, hori da. Orduan... Gara, gomasa generatuta, ez baldin badagertzen berrietan, igual ez duzu kontatzen. Claro, egongo dira balkonin asko, ez dira agertuko, baina bueno. Orduan, jarriko dugu taula naia, lehenengo planan ja ikusten da, 2025ean, oza, daukagu hor puntutxo bat, 4 hildako eta 19 zauritu egon dira. Lehenengo postuan, erresumo batua geratu da, evidentemente. Futboleko Brasil. Favoritoena. Beti, boliletan mundu guztia saltzen du hau. Peao da mundo. Izan dituzte 8 puntu, 2 hildako eta 4 zauritu. Gero, bigarren postuan, nietzat sorpresa nahikoa, Alemania geratu da, 5 punturekin, hildako bat, eta 3 zauritu. Eta gero, un mort. Hau bai bat dela sorpresa, ez da? Ikustut irugarren. Eta irugarren ere sorpresa handia da, ze dira Turkia. Revulsivo. Revulsivo, Turkia hor dago, Turkia underdog, Bai. Hildako bat, eta zauritu bat. Ja, hildako bat eukiteak ja... Ja, bastante... Bi puntu ja, zuzenean, Puntu ja, bai. Un feritz. Eta gero Espainia, hor dago, 3 zauritu. Txokolatezkoa. Hemen Espainian. Sartu behar genuen referentziaren bat, lehenko denboraldikoa, bestela... Gainera hori izan zen, bueno, sin más. Lehenko kapitula. Bai. Parkatu. Oso rankin hona. Bai, ez da. Bueno, uste dut interesante egon dela denboraldia. Amurreko zenbat? Geisten badin baduzu naia eta ikusten badin badu el intermunicipal, Sant Antoni, 10 punturekin, Ezaguna. Meka. Jende asko doa horporretan,
Bai. Palma. Balkonin egitera. Osea, Palma izan da... No, La Palma. Palma izan da Palma. kapitala, bigarren postuan, 6 punturekin bakarrik, hildako bat, 4 zauritu bakarrik. Bueno, bakarrik. Bakarrik. Zaude hitz egiten balkonina, oza, ja zigarela, Joia! tuaketarekin, eta ez du zaigula ja, gaudela hitz egiten hildako eta, zauritu eta... Ez que ni oso kompetitibo naiz, Eta sartzen naiz ja... Nik uste dut, egon marko zela beste puntuazio marka bat izango zela. Zaurituen kasuan, zaurituen liga bat egongo balitz, depende zenbat puntu egon bar izan. Claro, baina ja esan dugu. Ezagutzen nuen. Claro. Pisuak. Pisuak ere bai. Beste Kontatuko ranking zutela. bat ezagutzen nuen. Eta han hildakoaz eta zaurituaz hitz egitearen ordean, hitz egiten zen pisuetaz. Bai, Ostia. 5 pisu, 5 puntu. 10 pisu, 10 puntu. Claro. Azkenean egiten ziren batuketak. Claro, ez dugu aipatu, claro. Baldin bazara zauritu bat, baina 10. pisu batetatik saltoik Claro. baldin baduzu, Meritu gehiago, Ja. Nik uste lortu behar dugula Euskal Herriko selekzioa izatea, ofizialtasuna ja, Ofizialtasuna ja, mesedez. Hostia, badakizu ze kamiseta oparitu diaten? Sí. Euskal Herriko ardi... Balkoni- zean da. Bai. Eskilatze txapelketako Euskal Selekzioaren kamiseta. Qué guapo. Egingo dute laudion, edo egin dute dola gutxi. Egin dute. Egin dute ja. Audio, Gero, Herriko- beste Euskal Selekzio bat, eske hau berri hau ez dute ekarri, dago, aiara aldean, artikulu bat, bidar, Bidar. dela, gerra jokoen inguruan, gerra mai jokoen inguruan, Bai, irakurri dut. eta joraz dutela Euskal Selekzio bezala. Nik uste dut egin behar dugula Euskal Selekzio ezberdinen ataltxo bat, etorkizunean. Gonbidatu da. Gonbidatzen dugu behar. A ber, balkonin selekzioa lortzen dugun. Nik uste dut oinatiar gehiagi dagoela munduan. Naia ez jarri lasai, baina aurkitu dut, badagoela klasifikazio historiko bat. Eta daude, pilo bat urte. Osea, scroll hau dago pizkat txarto, ez, ondo da. 2000 urtetik daukate datuak, Loko. Eta historikamente, erresuma batuak, 239 punturekin, Hostia, chaval. Badago azken arreglatuta, uste baino gehiago. 254 hildako eta 131 zauritu, bigarren postuan Alemania eta hirugarren postuan Espainia. Espainia, Turkia baina historikoa. Claro. Turkia... Merezita. Turkiar selekzioa nahiko berria da, nahiko modernoa da. Nire ikasbian, Aipatuko dugu, gero, beste atal berezi bat, bakoitzaren ikasbiko kontuetaz. Eta honekin amaituko ganuke. Bai, Bai. Bueno, saiatu gara. Amaitzen dugu alako bosteko batzuekin, Bosteko? Como super... Itzuliko gara. una bostekoa. Zare esku bastea. Bosteko, raros. Ez, baino, zuen artean ere bai, nire baldin moduzu. Bakea ematen, Mesan egongo bagina bezala, bakea ematen. Ez dago mojarik la milagrosan, baina gu bekatariak izaten jarraitzen dugu. Orain, bakea eman dugu, eta orain pasatuko dugu zestito bat, eta nahi baldin baduzue txampo batzuk bota, Mertxa egiteko. Mertxa nahi. Eskatu didate mertxana, udonetan. Badakigu, martxan jarri. Mertxan jarri. Agur. Ale, agur. Agur. Agur.